Mila esker, Axun eta Peio. Gaur, apirilak 26. Egun oso berezia da. Orain dela 78 urte, Gernika bombardeatu zuten eta gogora ekarri nahi izan dugu egiten ari garen ekitaldi honetan. Jarraian, Gari Berasaluzeren poema. Gernika esaten badut. Gernika esaten badut, Lambro ageri da sagarrondori gabe geratutako historia liburuetan. Gernika abesten badut, maite ditudan bazterrak betetzen dituzte hildakoen izenek oraindik galdu gabe dagoen toponimian. Gernika ikusten badut, lapurtutako kuadro bat dago munduari begira, hemengo ez den museo batean. Gernika oroitzen badut, zure Espainiak dira itzaltzen ez den suak hartuta. Gernika idazten badut, Dornier, Junker edo Heinkel bezalako hitzekin, harriz betetako basamortua zabaltzen da azoka egunetan. Gernika esaten badut, Gernika abesten badut, Gernika ikusten badut. Gernika oroitzen badut, Gernika idazten badut. Errautsetatik koloreak bildu dituen herri bat erakusten ari naiz. Munduko Gernika guztiekin batera. Sarajevo, Bagdad, Gaza, Donbas, Kobani. Kuadroa noiz amaituko den galdezka.